Nik hemen izen batzu dauzkat. Izen batzuk egin ditut kartel batzuekin. Pertsonaia ezagun batzuen izenak dira. Orduan, bakoitzari bana esleitu dizuet, baina txandan egingo du. Vale? Aitorrekin hasiko gara. Aitorrek ikusi gabe, Ametsi eta Joni, Aitorri ze pertsonaia egokitu diodan, erakutsiko diet. Eta zuei ere bai noski. Eta Aitorrek asmatu egin beharko du beran orden. Horretarako galderak egin, eta Ametsek eta Jonek baiezko edo ezezko erantzunak eman beharko dizkiote alden neurrian. Aitorrek beran orden asmatu arte. Ados? Lehenengo galderekin ematen zuen itzuela inoiz asmatuko, baina aldatu gara. Amets, buelta. Mesedez. Hau aparte aldabil erregetatik. Hain raroa da, zesan oraindik ez dakit. Aitor zurraro hori hasi definitzen. Ura da raroena eta enaiz harritzen. Gure herrikoa da ala urrutikoa. Da telebista bidez etorritakoa. Personai fiktiboa ala erreala. Ez dakit baina uste dut fiktizioa dala. Zuek ezpadakizu ez jakingo dut nik. Aizu guri ez eman tokatzez dan lanik. Ze hasten da bokales edo konsonantez. Hasten da makiltxo bat eta tripa batez. Gero konsonantea edo ta bokala. Laugarrengoa dela diot bere ala. Euskal Telebistane azaltzen ote da. Bai egunen 6 aldiz badago aukera. Egunean 6 aldiz eta ze ordutan. Goizek ordu bitan zein prime timeko puntan. Eskenik ETV hori ez da asko ikusten. Zer zuri ere zaldizu amakortan uzten. Ez daukat ideiarik pistaren bat eman. Beti ibiltzen dela erraldoikin teman. Nik uste nun dezela baez do hasten da. Nik dena esatea nahi altzen nuen ba. Rima jarriko dizut gozatuta egin on. Zu pentsatzen zenuen hauzela Don Ramon. Aitor esazu dela katu kosmikoa. Bai asmatu dezu zeure neurrikoa. Neuk esan behar aldut Doraemon dela. Piskat senti zaitezen ume bat bezela. Motiborik baldu parrera egiteko.
Bai eta kriston pila zuk zeu jakiteko. Ez alda bai izango Iñaki Urdangarin. Espainia igual ez da hortaino desberdin. Parre egiten aldute agian nigatik. Edo igual zuk duzun intuizioagatik. Aber esan bat zer den, neska edo mutila. Mutila esango deta konpondadila. Eta mutila edo esan alda gizon. Gizontze horregaizu ez dio egin on. Agian Bob Esponja ez daba izango. Beste obal jarrita igual ondo. Horrek neri begira, esan aldu bobo. Aizu asperena ere izan leike bobo. Bertsolari onon bat ez da izango ba. Ez baina igotzen da ura tabladora. Beraz, artista dela esan genezake. Ta kaleratu ditu 4 obra de arte. Bueno, bera edoni zein da graziosoa. Berdintxu zabiltzate ze kuriosoa. Eta gaur egunean alda modakoa. Jende askoren ustez pasatutakoa. Ja ez da idolo bat, baina izan alzen. Idoloa zer dene ez dut konprenditzen. Esplika zaidazue deskojono hori. Zure mitoa doa erori eta erori. Ni al naiz personaje mitologikoa. Bai basa jaunetik badezu nahikoa.